Emeritzigarren ipuina, eulia eta mandoa. Mando batek zeramala gurdia jarri zitzaion burtolean euli gogaikarria eta diotza. Mando zatar eta astuna, ibili arinago. Bestela, nire estenarekin odoldu eta bizkortuko zaitut. Haserretu zitzaion mandoari euli zital batek ainarro hitz egin beharraz. Erantzun zion bada, o piztia zital, kiratzu eta gogaikarria. Ezin gaitzik egingo dizut, hala ere, ez didazu ardurandirik ematen zure esten txarrak ateratzen badit odolapur bat. Nire gainean doan mandazain honek zigorrak beldurrago egiten nau. Honen zigorra da eta ugal korapilatuak ematen dizkidan zartadak, atera hoi dizkidate zambro handiak. Hau bai dela beldurgarria. Ipuinak irakasten diete handikiei, badutela zer beldur izan nondik edo handik. Txikiak dira noizbait arrotzen, eta handiek dute ernegatzen.